Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur Txokoto Zubira etorri gara, Elizondoko feriak ikustera, 2025ko feriak. Aurtengo feriak bakizunez bereziak izango dira, haziendak debekatuak daudelako, beraz, goazen ikustera zera aurkitzen dugun hemendik, uste dut postuak egongo direla, baina, bueno, aber nolakoak diren. Bueno, zer da, kontatu guzu? Hau da, iten dena urtero zozketa, kuadro hori, eta uzten baditugu, hemen bitxia hauek saltzeko. Eta kuadroa nork margotu du? Nork margotu du kuadroa? Kuadroa indu Blanca Jimenezek egin du, eta indakutu paritu. Eta gero, lortzen den dirua zertarako da? Da, xauliko, defiziente egindako pixke laguntzeko. Bale, primeran. Beraz, zer moz doa salmenta? Bueno, badoa, mantxo badoa, bai. Aurten nabaritu zue jende gutxiago? Igual bai, azindik ez baitago, igual urtuan gutiago, ez dakit, seguro azteko, Bueno, animoa, ber lortzen duzuen. Bale, bai, ala, gaur, eta mila esker. Agur! Bueno, Angelarekin gaude orain, bere postua erakutsiko digula. Kaixo? Kaixo, hola. Bueno, erakutsiko diguzu zer daukazun hemen? Bueno, badugu zilarrezko bitxiak, eskuz egina dira. Baduzu eraztunak, lepokoak, pendiente, belarritakoak, bai. eta denak harriak naturalekin dira. Eta zuk egin dituzu? Bai, ni eta nire bikotea, bai. Eta harri bakoitzak esan nahi bat dauka, ez? Bai, bueno, badire harriak desberdina, eta denak ekarri zuten, irri desberdinak. Bale. Eta gero hemen alditugu begiratu esan nahiak, ez? Bai, propiedade eta, bueno. Bale, primeran, eta bueno, zer moduz da eguna? Jende asko? Bai, ongi, lasai, egoraldea ona egiten ari da, orain, bueno, ongi espero dut gaude. Bale, mila esker, Angela, eta animo egunarekin. Bale, esker mile. Agur! Bueno, nondik zatozte zuek? Gu beratikan etortzen gara, hemen onduan. Eta zer saltzen duzu hemen? Pues hemen, bueno, nire ama egiten du dena eta dena eskuz. Eta bueno, hemen badire adiez resina erraten dena, hemen egin du zerbat ere gantxilluk dena. Bueno, joaten da aldatzen, urtean behi zerbait berria egite eta probatzen du. Osa, lan galanta, Bueno, beti erraten du, sukaldi egoten dela hor, binoztula sobera garbitzen eta egoten da beti bere gauzetan, bere historiokin. Baina, bueno. Eta gaur ze jende haunitz nabaritu duzu hemen? Beti, hortzilekin beti badago kriston jendia, gaur, bueno, igual ez da ikusten emertzeko jendi heldua, zeta nola ez dira ziendak, baino beti, hortzilin beti badago jendia. Eta ongi, momentuz ongi. Bueno, oso egun ona pasa eta mila esker. Eskerrik asko zei. Bueno, nondik zatozte zuek? Bu, Arbizutik. Sakanatik. Bai, Sakanatik, bai. Eta zer saltzen duzu hemen? Bueno, hemen ardigazta saltzen dugu. Bai, naturala nola ketua. Zuek egina? Bai, dena bai. Eta prozesu guztian egiten duzu Ardik eta dena ditugu, osea, dena etxekoa. Eta zer moduz hemen saltzen da ongi? Bai, hemen ondo saltzen da. Gaur da bihar oso ondo. Eta urtero zatozte? Bai, ja ditugu 10 urte baino gehiago, honea atotzen, osea, ja ezagutzen digu jendeak. Bueno, aurten ez dago haziendarik, ezakin nabaritu zuen hemen postuan, ez? Bueno, guaindik jende gutxiago dabil. Beti zerbait nego izan da, ez? Ganadorik ez egotean, beti ere jende gutxiago. Bueno, berzer moduz joaten den eguna, mila esker. Bale, eskerrik asko. Agur! Kaixo, nondik zatozte zuek? Nondik zatozte? Hemendik, bale. Eta zer saltzen duzu hemen, erakutsi pixka da? Ikusten duzuna, hemen urte guztian dago erloju denda eta gaurko egunakin ateratzen dugu denda kanpora jakiteko baini bizi garela. Eta, bueno, hemen produktu lokalak, nola daude produktu lokalak? Lokala, hemen egunekoa da, erlojuak eta badakizu bitxiak, despertadorik eta sukaldeko erloju. Gero iten ditugu konponketak, pila aldaketak, huelak aldatu eta bai, hori da oraiko merkatua. Eta zer moduz saltzen da hemen azokan? Azoka, egirrateko izaten da urteko egunik txarrena.
Zeren nola gauden hemen urte guztia, pues jendeak egiten du paso, hortaz egiten gara ate, pues jakiteko, pues oainik denda bizi dela. Osea, ez duzue gaur asko saltzen. Eta Gaur ikusten ditugu urte guztian zehar ez dituko ikusten lagunak eta ezagunak. bueno, asko disfrutatu gutxienez. Hori da, eskerrik asko. Zuri, agur. Aupa, kaixo, nondik zatozu? Nongo postua da hau? Muskildi, Eta zer saltzen duzu hemen? gazna, Eta nongo gazna? gazna, muskildiko. Eta zuk egina? Ez, horrek egina. Prozesu guztia eta dena. Prozesu guztia egiten duzue? Eta, bueno, nola saltzen da hemen Elizondon? Guano, kalme duzu, guano. Baduzu jente anitz, bera ez kuatzen. Ez. Eta urtero etortzen zarete ona? Bai. Bera beresterestan, nalhaba duzu, jiten besenaraiki, eta ni belomerraiki, fitzaiki jiten duzu. Bueno, oso egun ona pasa, aber saltzen duzuen gazta honitz. Ea honitz gazta saltzen duzuen, gaur. Bai. Bueno, Biare orgututzu. agur! Kaixo, azalduko diguzu zer saltzen duzuen hemen? Bai, pues hemen baduguna bakarri da bertako produktua, guztiz naturala prestatzen dugu, edo inolako kontserbante gehigarri eta ezer artifiziari gabe, eta bertako produktuarekin. Orduan horretan gaude espezializatua, hemen dastatzera ematen dugu eta gero gonbidatzen ditugu barrura erostera. Zarena hemen da. Horixe, hemen egiten dugu dena. Eta zein da bertako produktuen garrantzia zuentzako? Guretako, bueno, pues, batez ere bertako ekonomia mantendu behar dugula, hemen bizitzeko hemen gastatu behar dugu, eta horretan ohitura hartzen saiatzen ari gara, eta, bueno, kalitatea batez ere. Eta gaurko eguna ze garrantzi dauka horretarako? Guretako, pues, bertako jendeari gure produktua ezagutzera ematea, ez? Eta, bueno, batez ere beraiekin ere harremana izatea. Eta gaurko eguna nola aurre ikusten duzu, ez? Aziendarik ez dago, ezakit jendea, bueno, nabaritzen da, ez? Jende Pentsatzen dut, berakada pixko bat nabarituko dugula, baina, bueno, bertze guztia martxan dago, eta, bueno, pues, aintzinera egin beharko dugu. Bueno, animo eta egun ona pasa. Mil esker honitz. Hola, eskermile. Kaixo, egunon. Egunon. Nondik zatozte zuek? Nada, berdin. Bera ditza ingo du, bale? Sí, no. Pues nada, etortzen gara Benito Benitik, bai? Eta zer saltzen duzu hemendik? Pues mira, beraiek egiten duzte goizetan, tailer batzuk eta batugu, pues de todo. Egiten du, bai? Zer moduz eguna? Ongi, hasieran pixke flojo, baina orai hasi de mugimendu, bai. Eta urtero etortzen zarete? Bai, urtero. Urtero Eta ongi? gara, gure xoka hemen dugu. Bai, ongi. Ongi portatzen da Elizondoko jendea. Kariñoa dakute, bai. Bale, mil esker eta animo egunarekin. Berdin, eskermile. Eskerrik asko, agur. Bueno, kaixo, azaldu guzu pixkat zer saltzen duzuen hemen. Bale, hau da, Anfas elkartea da, adimen urritasuna duten, eta garapenean asmena duten aur eta pertsonaen elkartea. Nafarroan gaude zonalde guztietan dugu sedea, eta gaur guk gaude Elizondoko ferietan, orduan zonaldean baditugu bi sede, Desaka eta Donen Elizondon, eta gaur jarri gara hemen, gu berritako loteria, lehengo astean izan dut ziren karrera solidaria, eta kamisetak saltzen, eta pixko bat usuarioak egiten dituzten jaboia eta olako gauzak saltzen, baina. Eta, zer moduz aurre ikusten duzu eguna, jende asko, ez? Egia da, goizean fresko, goizean hotz egiten zuen, eta ez da mugimendu honitzik izan. Egia da orain ja eguzki ateri du eta goldi hobia dago, eta egia da sumatzen dela jende gehiago dagoela. Eta hori, guk ere sumatu dugola jende gehiago, orain, momentu. Bale, primeran eta animo egunarekin. Bale, eskerrik asko. Zuei, agor. Bueno, naino gaurko saioa, oso gustora ibili gara Elizondoko ferietan. Ez da izan aziendarik, esan dugun bezala, baina, makinak bisitatu ditugu, baita azoka ere.
eta jendearekin hitz egiteko tartea ere izan dugu. Eta bueno, ikusten duzuen bezala azkenean eguzkia atera da eta egun bikaina geratu da. Así que bueno, espero dugu ere zuek asko disfrutatu izana. Agur!